Eusko ikaskuntza, jakitez. Kultur arloa Euskal Herria irratian. Kulturgintzaren aho belarrirako aldizkaria kultur arloa Eusko ikaskuntzarekin batera. Xabier Lete, egunsentiaren esku izoztuak. Liburuaren aurkezpen publikoa hemen Iruñan izan zen, joan den abenduaren 2an. Euskara Kultur Elkargoak antolaturiko ekitaldia, eta antolatzaile denezkero erakunde hori Koldo Martinezen hitzakaren izenean laburrean adituko ditugu. Horren ondotik Jose Angel Irigarai Pamela argitaletxekoa mintzatu zen. Xabier Leteren bidaide urte luzetan, Estok Amairuren garaietatik. Ta Xabier Lete lehendabizi liburua nola antolatua eta egituratua dagoen azaltzen, eta pare bat olerkiren errezitaldia adituko ditugu. Gure gaurko kultur arloan egunsentiaren esku izoztuak liburuaren aurkezpena Iruñeko planetarioan. Lehendabiziko hitzak Koldo Martinezenak, Euskara Kultur Elkargoa izanik erakunde antolatzailea, esker honeko hitzak izan zituen Martinezek, bai Xabier Leteri berari eskainiak, baita hilberriaren Mikel Laboari ere. Koldo Martinez. Zuek erakutsi zenigutelako, diguzuelako, zein ederra den herriarentzat, euskararentzat bizitzea. Egunetik egunera, orduen gurpilean. Egunetik egunera, orduen gurpilean, zure lehen liburuaren lehen poeman zera idatzi zenuen. Liburu hontako poemak eta bersoak, luzea behar duela iruditzen zaitan, poesi ikaskintza zail eta kementsu baten lehen pausoak dira. Nere inguru nahasiko gauzak ordenatzen ditut, aleginez, eta poesiaren krisolean goritu eta formatutako imaginezko mundu bat erditzen dut. Hemendik aurrera, bere eskubidez bizidedin. Hitz dardartsu horietan beraz, ezinbestean, nere etxea, gure lurra, euriaren tristura epela, ilunabarra eta egunsentia daude. Eta gainera, batez ere, eguneroko lagunen giroa, kezka luzeak, neskatxa bat, egin behar ez ditudala seguru dakitan gauzu gari, eta agian, noizbait egin beharko ditudan bat edo bi. Egin dituzun gauza guztiengatik, idatzi dituzun hitz guztiengatik, kantatu dituzun kanta guztiengatik, isuri dituzun malko guztiengatik, ikustarazi diguzun edertasun guztiagatik, euskara maitatzen maisu izan zarelako, danagatik, mila esker Xabier, mila esker bihotzetik. Jose Angel Irigarai adituko dugu orain, Pamela argitaletxekoa da bera, eta Iruñeko editorial honek atera du Xabier Leteren liburua. Jose Angel Irigarai gainera akuilatzaile izan du, laguntzaile egin batean liburu hau egiteko orduan Letek, eta urte luzetan izan dira bidaide eta gogaide ere, Estok Amairuren garaietatik. Jose Angel Irigarai. Xabier Lete 70ko markadan, badakizue, egin zituen bere lehenengo poemak, eta Agora saria, bazen Agora sari, segurazki inor gutxi horituko da, baina ia bakarra zen, eta Donostian egiten zen, 75, 6, 7 urte horietan, bera aurkeztu zen eta 2 urte segidan irabazi egin zuen. Eta sari horietan aurkeztutako lanekin bilduma bat egin zuen, eta horixe hain zuzen izan zen 78an egunetik egunera orduen gurpilean liburuan dauden poemak. Bilduma hori da liburu hortan agertu zena. Noski gazetasun gordinean eta gazetasunei dagozkion ezaugarriak ere baditu, baina aste-astetik jadanik Xabier Leten
poesian eta poetikan ja nabaitzen ziren, gero oso esanguratsu eta heldutasunera iritsi ahala, helduago eta askoz sakonago izanen ziren ezaugarriak. Batetik, bazuen molde zarrak eta bide berriak jorratu nahia, esperimentazioa, batetik hori, bestetik oso modu berezian uztartzen zuen bere mundua eta inguruko mundua. Eta hor, inguruko munduaren menpean eta erori beharrian eta bakizu alako poesia larrikazaile, huts bat edo erretorikan oinarritutakoa, berak bere mundutik abiatuta idatzi zuen lehenengo poema liburua. Eta nik uste hori izan dela konstante bat, bere poetikan oso aipagarria eta oso beharrezkoa. Berak behin eta liburutxo hortan uste dut ere aipatzen duela, bizipenetan eta berak bizitutako eskarmentutan eta bere bizitzan oinarritutako poesiarik ez duela maite edo beran behintzat poesia mota hori maite duela. Benetako bizipenetan oinarrituta, trabatuta, zikinduta, kutsatuta dagoen poesia mota bat. Noski, ez abstrakzio bat eginez eta urrunduz inguruko eta munduan dauden arazoetatik, zeren zure munduan barnatzen baldin bazara, Letek egin duen bezala, azkenian zintzo jokatuz eta leialki mundu osoaz ari zara, eta bere munduaz ari zenian eta bere poetika guzian hori ikusten da, baita ere gure munduaz, gure garaiaz, gure kezkaz, bizitzaz eta eriotzaz eta amets eta oroitzapenez eta poz eta minez eta galeraz. Eta nik uste dut hori, bere liburu gintzan, bakizuelen biziko hori 78an, gero etorri ziren bigarren poema liburua, gero urrats desbideratuak, handikan urte batzutan 80ko hamarkadan jadanik zentzuan zaldatuen poemategia, gero biziaren ikurrak, 80ko hamarkadan, eta gero ondarrik izan zen rilkeri eskenitako poema eta musika produzio berezi bat, eta bestitzak edo kantak. Batean eta bestean beti nabaitzen da ezaugarri hori. Batetik oso trebeki eta oso trebeki baino sentimentualdetik eta benetako tasunaren zerbaitekin lotu duela bere mundua eta mundua. Eta azkenian bilakatu dela ez bakarrik gure garaiko eta gure inguruko kantari poeta handia, baizik eta bilakatu da, lortu du baita ere gailurretarat jotzea, poetikan, nik uste dut, eta gutxitan gertatzen den bezala, ari hori denak propioki uztartuta, lortu du poesia mota berezi bat, oso hitzak ere oso bereziak hautatuz, bere hitzak denboraren poderioz landu eta biribilkolika utziaz eta bere poetikaren labe hortan eta zentzu berezi bat hartzen dutenak, eta naiz eta berak ongi deno dakiun bezala hitzek ez zutela dena erredimitzen, eta poz eta minak eta oroitzapenak eta ametsak eta galerak eta bizipenak eta oidenak ezin dire hitzez erredimitu, beti hitzek uzten gaituzte atarian, atari horren atzean badago erredimi ezin den zerbait barrunbe hortan, hitzez ere adierazi ezina. Baina hori hitzen eta poeta guzien eta arazoa da, noski. Baina hartaraino bai iristen da. Hainbat, nun lehen ratonen bezala, nik uste gailurrean uzten duela bere poetika, eta azkenian ez ote den galeraren minaren poeta. Eta galera bere zentzu zabalenean, galera baita ere pozez eta minez, noski, osatuta dago, eta berak batean odestien esaten duen bezala, lehenbizik gaztetasuna galtzen duzu, osasun arazoak ere badituzu, bidean hainbat gauza ametsak eta planak eta galtzen dituzu, lagunak galtzen dituzu, batez ere maite dituzun persona galtzen dituzu, eta orduan horrek uzten du zapore berezi, melankolia, bizipenet sofrikario bat, ez? Eta berak bere poetika errangabe doa hortan ez oinarritua eta mamituta dago. Horrengatik bere zentzu zabalenean eta gailurrenean ere, nik erranen nuke, galeraren mina bere zentzu zabalenean eta emankorrenean ere poeta handia dela. Babesek aipatzen zuen bezala, mendean behin agertzen dire toki batean, herri batean, eta herri hori bere garaia, bere ingurua eta kantatzen dutenak eta halako maila lortzen dutenak.
ez nukerranen bera hori denik mende hontan sortu dena, baina arraza hortakoa, suerte hortako badire beste batzuk, baina Xabirlet ere holako xa dugu. Eta bukatzeko, nik uste ja luzatu da desente, berak esplikatuko du nola joanen den, baina hemen dugu Josean Goikoetxea tarte musikalak izanen dire, baina badakizue, Koldo Martinezek erranduen bezala, eta Luis Jakek erraten zuen, avui es un dol nacional en País Basque. Eta egia da, Mikel Agua joan zaigu, eta orduan hemen sentipenak, bizipenak eta Xabierrek maisuki adiraziko dizkigunak eta benetan bihotz zolatik sortutakoak gaur eskaini nahizkigu, nola ez, Mikel Agua zenari. Eta besterik gabe beraz, Xabierletekin uzten zaitute. Eskerrik asko. Adiskideok, mila esker lehenik Koldo Martinezi, mila esker bihotzez Jose Angel Irigarairi. Urtetako adiskidea dut Jose Angel, eta gainera suertea izan dut liburu hontan bera izan duela editorea, eta maitasuna handiz, arreta handiz eta enpeina handiz bultzatu nau, eraman nau liburu hau amaitzera, eta azkenean amaitzeko bidean editore lanak egin ditu. Denei eskertzen diet eta Pamielakoi bihotzez eman diaten aukera liburu hau argitaratu ahal izateko. Niretzat eta dudan adinean liburu bat, poesia liburu bat argitaratu ahal izatea sari izugarri bada, kasik mirari bat. Poz handiz, gogo handiz eta beldurra handiz etorri naiz gaur Iruñera. Jose Angeli esaten nion, gogo handia nuela, Iruñera berriz etortzeko zerbait egitera, kantatu, errezitatu. Urte asko baiziren ez nuela ezer egiten horrelakorik, nik Iruñen pasiatu egin izan dut azken urte hauetan, eta adiskide batzu ikustera etorri izan naiz, baina. Eta nik esaten nion, Jose Angeli, Donostian pasiatzen ginelarik, liburuaz deitze gina, ez da nola aurkeztuko genuke esaten nion, berak esan zen Iruñera, zer errezitaldi bat ematea, eta bai nik esan nion. Nafarroko erresuma errekuperatu behar dugu berriz, nola edo ala. Beraz, nola gogo handiarekin nagoen, eta nire burua ezagutzen dudan, eta urduria naizen, beldur naiz irakurketan, hemen edoan, uneren batean, istripuren bat egingo dut dudan. Harina baldin bada, bertan utziko dut. Larria baldin bada, zuen baimenarekin, barkazioa eskatuko zio, eta berriz hasiko naiz poemarekin. Beraz, hau jakin dezazuen. Liburu honek, eta irakurtzen hasi baino lehen hau, esan behar dizuet, liburu honek 6 atal ditu. Lehenengoa, atarikoak. Horiek ez dira nire poemak, beste hizkuntzetakoak, beste autoreenak dira, eta aukeratu genituenen artean, Jose Angelek hortan lagundu zidan, daude Salvador Espriuren 2 poema, Cesare Paveseren poema bat, errusiar Ana Akhmatovaren beste poema bat, euskeraz, eta nik asko maite dudan poema bat, oso polita iruditzen zaidana, italiar batena, Giuseppe Ungarettirena, non gridate più hori ere, euskeraz eta italieraz. Hori, atarikoak deitzen den sarrera hortan dago. Gero, liburu propioaren lehenengo atala, udazkenekoak da, hala deitzen da. Nik uda asko eman nituen, Nafarroan Lourdesekin, eta azkeneko denboraldi luze batean Obanosen, uda guztia ematen genuen, eta uda amaitzen zenean, eta Nafarroako Obanoseko lurralde argitzu garizailaiek utzi behar zirenean, eta makalak ja udazkeneko haizetan sartzen ari zirenak, eta etxera itzuli behar sentitzen genuen halako tristura bat. Lourdesek esaten zidan ironia batekin, bagoaz, ibar itzaltzuetara. Orduan, esperientzia horretatik sortutako poemak dira udazkenekoak. Bigarren atala, liburuari bi gorputz nagusietatik bat ematen diona da, eta izen burutzat darama vulnerant omnes. Norbaitek esango du ze izen bitxia, eta norbaitek esan dezake ze izen pedantea, baino ez dut egin pedantekeriaz, aspalditik buruan nuen izen burua da. Urruñeko herrian, Urruñako elizan, kanpantorrean,
dagoen erlojuaren pean dago latinezko esaldi hau. Vulnerant omnes ultima necat. Denek zauritzen dute azkenak hiltzen zaitu. Orduen gatikari da, baino orduekin batera bizitzako gertakizun askok zauritzen gaitu eta azkenean hiltzen gaitu. Beraz, izenburu hori jarri diot bigarren atalari. Hirugarrena, oroimenezko poemen multzo bada, 6 poema dira, eta izenburutzat darama joan zirenei, hiltakoei. Gaur gehitu beharko genuke jakina Mikel Laboa baino. Idatzen dituenean, bera bendi bizi zen eta ez dago, baino 6 poema dira, 6 persona konkreturi dedikatuak. Laugarren atala deitzen da Obabako lurraldeari begira, eta horrela deitzen da bi arrazoigatik. Bat, poema horiek fisikoki eta moralki idatzi nituelako, fisikoki ere bai, Obabako lurraldeari begira. Oroitzen naiz, lehenengo poema, 4 poema horietatik lehenengoa, egunetan sortu zen, hasi nintzen idazten, abenduko arratsalde argitsu eder bat zen, baina hotza izugarria egiten zuen, eta ni nengoen Obabako lurraldeari begira. Beraz, batetik horregatik jarri diet poema hauei izen hori, eta gero izen hori jarri diet nire maitasuna adierazi nahi izan diodalako, eta nire errekonozimendua Obabako lurralde literarioa asmatu zuen poetari. Eta gero liburuaren azken atala dator. Orain dela 3 urte, abenduko egun batean, gertatu zen nire bizitzan, eta gertakizun horretatik sortutako, gertakizun horretatik ez, baizik, gertakizun hori baino lehenagoko bizi esperientziatik, sortzen jundiren, orain memoriaren bitartez eta hunkimenduaren bitartez, sortzen jundiren poema multzo bada, 30 poemakoa, eta izenburutzat darama Neguan izan zen. Horrek estendu liburua, eta nik uste dut horrek ematen diola liburuari osoki eta orokorki bere zentzu nagusia. Motivazio hori izan ez banu liburu horren azken poemoiek idazteko, esan behar dizuet ziurrenik liburu betzela argitaratuko. Baina orain 2 urte pensatu nuen, bai, atal hori idatzi behar nuela, Neguan izan zen, eta kosta zitzaidan, baina sinitzen da. Horrek bigarren, azkeneko horrek atal horrek ematen dio liburuari bere, nik esango nuke pisu morala eta psikologikoa, eta ematen dio azken finean zilegitasuna. Eta esan behar nituenak esan dizkitzuet, eta orain esplikazioa gutzita poemekin sartzera noa. Agine mendian dagoen Jorge Oteizaren eskultura estela hain politorretan idatzia dago honako inskripzio hau: Xori kantuzale hierra, nun oteiz kantatzen. Eguneroko etxean dena dator berriro ohiko izatera, argi aldakorra eta orduen joatea, enparantzetako solasen murmurioak, goizalba, eguerdi helduak, arratsaldearen zuzi iratxekiak. Bidaia luze batetik itzuli zinen, udatik, usta betearen landetan zehar, urruneko urratsen irudietan trabatua, errelatoetako hirien harmonia zugan eramanez, eta haiekin harresi urreztatuen oroimina. Baina orain gaur, betiko egoitza ezagunean zaude, hor dituzu solaskide gozakaitzak eta haien oihuak, liskarrak, jendearen erokeria aldarrikatuak, oste zurbilari ordaintzen diozun gutxiespen isila. Ez zara ordea engainatzen, zuere etxearen eta zarataren partaide izaki,
ikara berdinetan trabatua, ahul, koldar, iztun, zeken. Badakizu hala ere, badirela zuzenak, gizatasun birreraikia eskaintzen dizutenak, eta aurrideen anztura nahiko zenuke bidesari azken orduan, errukiz, begiramenez, isilik. Edo gaiztakeriarik gabeen irrifarre maitekorra. Baina ezin zindezke baikortu. Zure lurraldea, erresuma urrunetan bailegoke, desirak birresnatzen dizkigun aberri galduetan. Udazkeneko lehenengo atalaren bigarren eta azken poema. Hiria zatikatzen duen ibaia begiratzen zenuen. Pausatu zinen zubietan, zantzutuz, isurkiak eta ondartzak. Kresalusaina itsasoaz mintzatzen zizaizun, hain hurbila hura eta hain bizkarre mailea, handik joan baitziren jendeak eta ametsak. Sosegu lokartu bat dago, bidea galdu zuen uraren joanean, han, bihurgune eta ondardietan. Zuk ere izan zenuen behin, ibai eta itsaso izateko aukera, eta ifarralde, lanbrotsu batetan galtzekoa, edo agian, suzko lerro bat gurutzatuz, ekialdeko kaia galduetaruntz abiatzekoa, usain eta begiradak dauden hirietaruntz. Baina, fatalitate batek lotu zintuen, zubiek gurutzatzen duten ibaiaren egoitzetara. Etzen indarkeriarik izan, zuk bakarrik erabaki zenuen, zubien gainean betirako itsatsita gelditzea, urtaroak aldatzen ikusiz, eta garai batean bizitza deitu zenuen arau zehatzik gabeko pasio hura, betirako, itzaliz zijoala konturatuz. Kulturarloa izan da hemen Euskal Herria irratian, eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun kulturgintzaren aho belarrirako errebista. Xabier Lete eta haren olerki liburua, egunsentiaren esku izoztuak. Itzuliko gara, aldizkari honen beste ale batean, hurrengo ale batean, haren abotsean, bere poesiak, bere olerkiak errezitatzen entzuteko. Hemen Euskal Herria irratian, kultur arloan. Eusko ikaskuntza, jakitez.